Heldu programara iritsi nintzen, eta nire proiektua azkenean hasiera baten zegoen, eta balio izan dit programa honek aurrera eramateko eta hasiera hori bultzada hori emateko proiektu hori. Jaso genuen pixka danetikan, azkenean bai publizitate aldetikan, bai gero enpresak, zelan lotu, zelan antolatu, zelan hartu pauso bakoitzak, baita ekonomia aldetikan zelan finantzak eta eraman. Azkenean ni magoa naiz, edo artista ere bai esango naban, eta nire zerbitzua saltzen dizkiot, kasu honetan, enpresa, bai hotel eta restaurante handiak, eta baita udaletxeetara ere bai iristen naiz, bakoitza behar dituan magia saio desberdinak beraientzat eramateko. Nik azkenean gomendatuko naban edozein pertsonari proiektua hasiera baten izan ezkero, apuntatzeko, hemen azkenean aukiko duzu laguntza beste proiektu ezberdinetaz galdetzeko eta beste ideiak hartzeko moduan, eta baita profesional ezberdinak, enpresa ezberdinetatik laguntzeko moduan ere bai.